ni eskidetzan aditua ikastaro egitera animatu nintzen. Betianik eskidetza asko interesatu zaidalako, uste delako parekidetasunaren bidean hezkuntzak izugarrizko garrantzia daukala. Eta orduan, bai horri inguruan mugitu izan nintzela, lehenagotik, eta asmoan eukan eta gogoa sakontzeko. Eta tiratu ninduen gauza bat bazen, alorrez berdin pila bat dantzen ziguruela, zen askotan eskidetza pentsatzen dugu soilik ezagik dela hezkuntzarekin zer ikusia daukan zerbait, hezkuntza formalarekin eta zerbait oso akademikoa bezala, nola txertatu kurrikulumean, eta eskidetza da gauza asko zirekiago bat, alorrez berdin pila bat ikutzen dituna, eta ikastaro honetan hori gustatzen zitzaidan, ikutzen genula pixka denetarik, eta egia da, ez zarela bilakatzen esperto inolako puntutan zen, ikutzen duzu horrela gauza ezberdin pila bat, baina horrek aukera ematizu gero ere esperimentatzeko, zer den gustoko duzuna, eta gauza berri pilo bat ikasen dituen, orain gogoratzen dut fantasidadearen inguruan inoiz ez nuela eserrentzun eta oso interesgarri zitzaidan. Gero ez dakit, mugimendu feministarekin lotura, mugimendu sozialak, parte hartzea, ez dakit, horre oso gauza interesgarriak zeuden. Gero, beste puntu bat da, ni egon nintzenean, kriston lantalde polita osatu genula, asko lehenagotik ezagutzen ginen, baina berte izan zen horrela oso pina polita, oso gustora juten nintzen, eta hori ni egin nuenean Bilboan bakarrik egin zitekela, eta ni astero juten nintzen Hondarribitik Bilboraino astero, eta superpozik juten nintzela. Eta aurten aukera dagoela Donostin edo Bilbon egitea, horrela, zelantzaten dagoenarentzako, gertutasun askoz gehiago dagoela, eta gainera, geroz eta gehiago egon, geroz eta gehiago zabaltzen junalko den zerbait dela. Eta animatzera deituko nuke jendea, zeren orain elkarlanean egiten den zerbait da, eskidetzan aditu ikastaroa, emagin taldea eta urtsintxak elkarrekin dituten zerbait da, eta aspektuetan gehiago asmatzen dutela iruditu zait, askoz gai gehiago sartu dituztela, eta uste dut oso polita dela elkarlan hori, eta oso aberasgarri ere ikasi nahi duenarentzat, eta hezkuntza da gure pilaretako bat, baina hezkuntzaz gain ere aspektu pila bat lantzen dira, eta hezkuntza ulertu ezagun modu ireki batean, ez eskolarekin bakarrik, hezkuntza da inguru, hezkuntza da denatik eta denetik ikasten dugu, eta hori topatuko duzu bertan, eta gainera parekidetasunaren bidean, hasi ezin da gehiago eskatu.